Master Lucia, oi Bethlehem, oi Bethlehem. Seruhu, alabai sarino, natura seruhu, serasina, serfagure, serua sarino, takiwa, Yeshu shemsai,
santu honetan, Kristoren jaiotsia, kontentuaren handiz, guztiok guztiak. Maria Jose, Jesus Maria. Adam formatu izan zain, lehen gehiagia, eta du egin dira. Jesus Maria. Jesus Maria. Come scegliere, faccio traidoria, senza muovere, Gesù scegliere zia. Maria Jose, Jesus Maria. Dove stai da due, nulla mi sai due, erede al guardia, soli pescinave, Maria Jose, Jesus Maria. Due erede mava, chi vive così, ostacolato bene, invece povia, Maria Jose, Jesus Maria. Sua, lasciare che toglierà il prezzo sua, Maria Jose, Jesus Maria. A sua carrozzina, in via Carnacina, all'albero sedere, mi aiuta in famiglia, Maria Jose, Jesus Maria. Esta peladilla me ayuda Jesús Odena a ver energía. María Jose, Jesus Maria.
Attenzione, fare tutti del sol, ignori cari turni d'amore.
¿Cuándo Esteban? ¿Dónde está Esteban? ¿Esteban? A la par, a la ti, a la par, ti, ¿Dónde se va? Esteban, me llaman de si no es como...
E io all'ultimo registro non ho fatto scuola,
eta duzela, Egoten dela, ezta? Bai, ensaio hau pillio bat. Bueno, primera nantu dut da, eta, amen, gurekin gaurkoak. Bueno, zuen baimenarekin, hasi baino lehen, eskerrak eman behar dizkiegu, bai, gaur, egun hau posible dituten guztiei, ezta? Bai. Eta, begira, ez ditut. Tronperri elkarteari, Zoritzu, Friskitin dantza taldea, Izturri ezau taldea, Duranoko musika bandari, Bartolome Erziano musika eskolari, eta bertako txistulari gehi ere, Filipini taldeari, Paisale txistulari taldeari, Ganako Zelima eta Ekuadoreko Virgen Elkizte taldeei, Horrela. Duranoko ospeoia ere izango gurekin, Duranoko Herria, Tabira, Murotakorre eta Madalena auzo elkarteile eskerrik asko egun hau posible egiteko. Ongiezorriak izan zaitezen Durangora. Eskerrik asko. Zelan bizi izan duzue gaurko eguna, zelan bidien menditik Durangoraino. Bueno, badakizunez, apurra txartu bide bat, kristal euriza egin daue, mendizen eta hotza. Baina, etiko moduen, gaureko beruagaz, ja, pozik gauza, ja, berotzen gabiz, Pizka txiken dut argiti eta ganak, baina korko jako utzetik dut, ez dakizu ez emako probiatan horren zero etxetik atantie pizkatzen, Bueno. Baina, ezien zartuta, ikatz pilo bat prestatu dugu. Ez ezan, baina hori bidean prest izango dituzu, ez da? Ondo pasatu baina hoi egitan, ondo kortatu aldira una umeak edo ez, aurre gara gokaruri? Bai, opari pilo bat. Ekarri dugu, bai. Bueno, poztenak, ondo kortatu zarie? Bainetarik ez zuten dugu horretik ezakit, Ez que rakikeza bezpreste karregu nolentzena. Bueno, izue, ahotsa beratu behar duzu, Ea, mesedez, ahotsa beratu, beratu Kantzatzeko gure zauzi, Bai, zuen kantak ez zuteko gogoakin izango zarien. Bai, ezagutzen duzuen Marika Pini talentzenen abestizek? Ez da zinizten, nik bezeta premili dela eta. Venga, baziko gara, ondo diretu zuen? Bueno, hame dugu musika banda prest, eta azien emango dugu lehenengo kantuari, aurrera! Vamos a ver a tu modo jubilación.
Eta orain olentzero zure momentua da, bai? Guazen ba olentzeroren abestiarekin. Ea, zuen indarra behar da bien, bai? Gaur luzea dute, beraz, bezala zuen indarra hartzeko ahotsak entzun nahi ditugu. Guazen ba! Dakizuenez, magia apur bat behar dugu bihurtzeko ikatza oparizetan eta magia musikan dago. Orduen zeuen laguntza behar dugu, bai, magia lortzeko abesten, bai? Eta izilik baldin bagaude ez dago magiarik ez da. Beraz, ea zuen ahotsak entzuten ditugu norainoan. Bueno, bitartian, galdetziarren, beraz eta mendian bizitzea. Niretzako polite, oso, Niretzako urtearen politena, bai, ze badakigu apur bat berezila da momentu, baina danotzeko urteguak, goraitziak emon diogu batzuk ezien dauz, eta goraitziak dugu askoentzako, baina gotu gara oso politea. Juego gara ez horretan bai, ez pensado, Baki guartu etxino bezala baina jogo gara gutara bai, Jogo danak. Guk ez dugu garazorik adieratzeko dugu guztizetan. Hori da. Bueno, eta nola egiten duzue Durangoko, bueno, eta hainbat herrietatik kale guztietan egoteko. Hola zeroko esan dago moduen, magia. Bueno, gaizue, badakizu. Abestu, magia. Abesten jarraitu beharko duzuen. Gaurko limpiezea, gaixen. Abestu, ondo pasatu, bai? Hori da. Eta mezu bereziren bat daukazuen gaurko egunerako? Bai. No, zurekin hasiko gara ba? Mezu berezi bat, espero izendie urte osoan oso ondo pasatie, eta oso ondo amaitzie, eta horrengoen hobeto hasti. Goguan hartuko guzanok, dagozenak, ez dagozenak, egongo dienak, danak. Eta ondo pasetako urren guztien bebai. Beran, ondo amaitu eta ondo hasi, ez da? Hoxe, hola izan da dia. Eta olentzero, ez da guzu? Ni, botaren lezuela, oparitzak guztizontzako dugu dira. Baina, importanteoa izango da, gurasoei denbora ekarriko diegu jolaztuko umeek.
jaitsi, ze postailuak ez dagoz laguna jolazteko urekin, ez dira. Orduen, aurten gure laguna, Galtzagorrizek etorri dira, zirikatzen apurruan, eta ikusten badabe nor aspertuta dagoela, beste lagunei esango dute, urbildu eta jolaztu, bale? Orduen, postailu pilo bat eztuko duzue, baina gehiago laguna geuki. Bai? Eta gurasoak lagun hoberenak izan dira, gurasoak. Así que, asko jolaztu, disfrutatu, bai? Eta bai izan. Liberan, horrekin geratuko gara, beste bat. Baita ditu guztaskonek ematen dut denbora eta hori baina, oparerik politena. Bueno, eskerrik asko, ikusten ditugu jala gurasoak erlojuari begira, afaria prestatzera jui behar dieteta, beraz, badakizue, zintzuak izan zaitezten, ondo pasatu osasunez noski, eta batez ere, disfrutatu! Olen zera marido mila esker gurekin egotarren. Eskerrik asko, animo gaurko bien, animo asko indarrak hartu. Bueno, supongo utziko izkizuetela gaietatzoak, esmiet, horrelakoak ezta? Gauza batzak ezan diogu. Zakizuenez, etxe guztizetatik pasatuko gara. Baina guk gurearen txikizek, lotan egon behar zarete. Bai, bestela, así que gaur goizo era, Hori, eta bitzi hori da, gainetatxo batzuk, ez behatxo bat, arnago gutxo bat behar batzu, nago, Eta nakorentzako zagar batu, eta onda, jarkatu zu, eta onda. Eta nola jakingo dute, opari ez gain, hortik pasa izan zariela? Beitu, iruzten baduzue, zagar bat, zagar hori bat, nokontzako, bizen ikusten baduzue, koska dekotela, ari izango da. Hortik pasatu da. Bai. Niretzako arroa apur bat, esne apur bat. Niretzako beharko apur bat oso ondo. Bai. Bueno, badakizuen, etxe guztietako harrerak zurez, bai, hortze atarian, esnia, fruta, nahi duzuena, baina zer guzti, bai? Bueno, horrein bai, oletzen hori da marido mingiri, agurra ingo diegu. Mila esker, disfrutatu eta gabon zorientzuak izan, mila esker! Bueno, barriro ere, karroza gainera da.